lapurreta. Germán, badakit aspaldi honetan erantzun bazor dizuala. Baina enekin ondo nola heldu gaiari. Baina, bueno, bada garaia nik ere nire sentimentuak azaltzeko, ez da? Kontua da, Maiken induzula esan zenianean, nik... Germán, zalteizu interesatzen ze esaten ari naizen. Adarra jotzen haituko zehaz, da? Ai, barkatu, Aitziber, ez da zerratu. Ez nahi zurekin geratzen ari. Despistatuta nengoen bi tipo horien izketaldia entzuten. Bi horien izketaldia hemendik, zuzten tuntuna naizela, ala? Beira, adarra jotzen jarraitu behar badezu, nik hanka ingo dut. Aitziber, ez nahi zilea hartzen ari. Espainiak irakurtzen ari naiz. Espainiak irakurtzen, Germán, mesedez? Eta posible, eta gaina ala izan dare, hain interesgarri alda bi horien izketaldia. Lapurreta antolatzen ari dira. Zurekin geratu, edota ilea hartu esapideak saiestu egingo ditugu. Horien tokian, adarra jo, edota ziria sartu erabiltzakegu. Enaiz zuri adarra jotzen ari, edo enaiz zuri ziria sartzen ari. Begira, Aitziber, arrazoi nuenik. Banda bateko lapurrak dira bi horiek. Nafarroan aritzen dira. Germán, tipo hauek aurpegia estalita daukate. Ez dago jakiterik geure diren. Ara, Gipuzkoara ere heldu dira. Azken kolpea Getarin egin zuten. Eta jende asko baitu zuten. Bai, eta egunkariaren arabera, tipoiek atxilotu zituzten. Bai, hala da, baina honezkero kalean ibiliko dira. Ama, Gipuzkoan egingo dute hurrengoa. Betaurreko dun tipoak esan du. Benetan, hau da beldurra. Eta beste tipoak esan du ekarri duela errenterin erositako materiala. Baiet metraietaren bat izan. Ikusi duzu zer daukan altzoan? Bai, gitarra, sekulako erranbinta arriskutsua. Ai, ama, Aitziber, hemen bertan Donostin egingo dute lapurreta. Betaurreko dun tipoak esan du. Hene. Agian horrondoko banketxea garbituko dute? Poliziari deitu beharko diogu. Germán, erotu inaltzara, utzi pakean bi gizajo hien. Gizajoak, kriminalak bai. Bai, sekulakoak. Ai, Aitziber! Ai, Aitziber! Donostian, Errenterian, Nafarroan eta Gipuzkoan esango dugu. Gogoan izan, itxatxia dutela toki izen horiek. Donostin, Errenterin, Nafarron eta Gipuzkun horren bestez, aztertu egingo ditugu. Ai, ama! Entzun, ingo izute? Arrazoi duzu, Aitziber. Euren trikimailuen berri badugula konturatzen badira, gureak egin du. Hobe dugu disimulatu eta beste zerbaiti buruz hitz egin. Ba, zerbaitik ez dugu gure harremanari buruz hitz egiten. Izan ere horretarako galditu gara. Ama, nik Ondarroara joan behar nuen. Zergatik etorri oten naiz Gipuzkoara. Are gehiago, zergatik etorri oten naiz Donostiara. Ara, ba, gure harremanari buruz hitz egiteko galditu eta geundelako. Adarra jotzen ari zara, ala? Hone egokia iruditzen zaizu horrelako kontu ez hitz egiteko? Ba, bai, nik ezin dut gehiago, lertu egun ez bestela. Ama, tipoa poltsa zabaltzen ari da. Eta gitarra atera du. Baina niri ez diat ez ziria sartuko. Trikimailua besterik ez da. Estaltzeko trikimailua. Nafarroan mozorrotuta ibiltzen ziren. Banketxerik, banketxe. Ara, Germán, zurekin ez dago hitz egiterik, ni banoa. Aitziber! Espainiak irakurtzen ere badaki gure Kermanek. Ikusi dugunez, ilea hartu, nirekin geratu eta tankera horretako esapideak ez dira oso jatorrak euskaraz. Horien tokian, adarra jo edota ziria sartu balia ditzakegu. Bestalde, gogoratu hainbat toki izenek itxatxia duela euskaraz. Hala, Donostian, Errenterian, Gipuzkoan, Ondarroan eta Nafarroan esango dugu. Horixe gaurkoa lagunok, zuek badakizu ez zer esaten dugun, ezta? Honekin edo harekin, baina egin.